Emakumeen nazioarteko egunaren arira askotariko ekintzak gaur, baina tira zeintzuk dira mugimendu feministak eta erakunde desberdinak ateratako leloak, Goiatz Aranak kontatuko dugu. Ongi etorri Goiatz. Eskerrik asko. Tira, nondik hasiko zinateke? Tira, galdera horri erantzuteko Larraitz bi ahots jaso ditugu, emakunderena bat eta bilgune feministaren bestea, eta azken horrekin hasiko gara. Kasu honetan, azaroaren 30-ko greba orokorreko aldarrikapen eta eskariei zaintza gaiei tiraka jarraitzen dute, eta gaurkorako aukeratu duten leloa izan da gure bizitzekin negoziorik ez, azeros kargo ja. Horixe da leloa, bain justu ere, zaintzaren eta zaintzaren eremuan ematen den privatizazioari amaiera ematea eskatzen dutelako, eta etxeko lanak pendiente daudelako zentzu horretan, eta baita ere, zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldeko aldarria egin gura dutelako. Instituzioei, ardura postuetan daudenei, eta gizonei ardura hartzeko eskatu gura diete. Eta aurrera pausoak badaude oraindik emateko, ezta? Bai, hori da, gu Amaia Etxabe, Arrasateko bilgune feministako kidearekin izan gara, eta galdera hori erantzuteko 2018ra egin du atzera. Berak dio ordutik dabiltzala, gai honi tiraka, apustu potoloa egin dutela batez ere gaia eztabaidaren erdigunera ekartzeko Euskal Herrian, baina izatekotan, horretan egin dutela aurrera pausoa. Esan geike, antolakuntzan eta baita gaien zehaztapenean, mugimendu feministan lan sakona indala azkenengo urtietan, gaiaren ulerkeran sakondu, ze aldarrikapen dauzen zehaztu ez, bertan eremu honetan bereziki lanian dauzen emakumeekin lanketa, zuzeneko lanketa batein, eta beraiekin batera aliantza josita aldarrikapen taula horiek zehazten. Eta, hor, aurrera pauso potolo bat egin da, gaia bera, eztabaidaren erdigunera ekartzen. Oin bertan ikusi geik ez, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan hauteskunde giro betian gaz, eta hortxe ikusi geik ezela bebai, zaintzaren gaia badan, eztabaidan dauen gai bat, ez? Eztabaidaren erdian dago gaia, aurrera pausoak ematekoak aldiz asko dira oraindik, ezta? Bai, asko dira eta epe motzerako edo urgentziazkoenetara etorrita bakarrik babirain bat. Izan leikela, etxeko zerbitzuak garatzia, publifikazioan inguruan hitz egiten hastia eta zaintza sistema esku pribatutatik atara, negozio izatiai utzi eta bestelako eredu bat eraikitzen hastia gaurdanik. Zaintzaren esparrua ez dau bizi dugun sistema arrazista honetatik kanpo, eta hor badauz bestelako neurri batzuk izan ezkela migrazioari lotutako legiak, baita etxe bizitzari lotutako legien garapenak, eta orduan, hor badaz, hainbat urgentziazko gai, uste duguna gaurdanik heldu behar jakenak. Eta mugimendu feministatik adierazi dute Euskal Gobernuetatik jasotako erantzuna, grebaren ondotik jasotako erantzuna ez dela nahiko izan. Hori da, ez da, eurek diote azaroaren 30-aren ostean, abenduaren batean bertan, aldarrikapen horiei jarraipen emateko mahai batetara deitu zituztela, gonbidatu zituztela, bai Eusko Jaurlaritza eta Nafarroako gobernua, baina horietatik jasotako erantzuna, ez dela mugimendu feministak nahiko lukeen modukoa. Eusko Jaurlaritzan, justizia, berdintasun eta gizarte zerbitzuetako sailari bideratu jako, baina ez da momentuz, bai interinstituzionalik sortu, eta Nafarroako gobernuan bebai, bestelako erakunde bati bideratu jako, zeinek ez daukon eskumenik benetan gai honi erantzuteko, ez? Orduan, esan moduan asko dau egiteko, eskatzen duguna bereziki da, benetan asmoetatik proposamen zehatzetara eta urgentziei erantzuteko moduko konpromisoak hartzia benetan instituzioetan dauzen erakundiei. Egungo sistema guztiz eraldatzea aldarrikatzen dute, zaintza sistema eta gure gizarte ordenatzen duen sistema bera. Sistema oso bat dau aldatzeko, ez? Orduan uste dugula, eman beharreko erantzunak badiela erantzun integralak, ez? Eta horretarako behar ditugula askotariko espazio zabalak, gai hauetaz eztabaidatzeko, proposamenak mahai gainean jartzeko eta neurrixak zehaztu eta adosteko, ez da? Horiek eskakizunak Larraitz eta lanean jarraitzeko deia egiten dute, bai antolaketan eta militantzian jarraitzeko deia.
Hauek beraz, mugimendu feministatik, bilgune feministatik jasotakoak, aipatu duzu sarrera baina emakundeko ordezkariarekin ere izan zerala, hain zuzen ere, Miren Elgarrestarekin, ezta? Hori da, Miren Elgarresta emakundeko zuzendariarekin izan gara, eta kasu honetan galdetu diogu aurtengo kanpainari eta kanpainako leloari buruz. Zuetaz, harro, belaunaldien arteko harremana, gure aurreko emakumeen ikusgarritasuna eta ahalduntzea ditu oinarrian. Zuetaz harro sortzen da, hain zuzen ere, gure aurreko emakumei beraiek utzitako legatu horri edo nolabai omentzeko, eta baita ere nolabait bisibilizatzeko. Sarritan adineko emakumeak nahiko astuak egoten dira berdintasunaren kontuan, eta pixka bat aztertzen baldin badugu, haiei esker gaur egunen emakumeok eta daukagun ahalduntzea eta lortu dugun ahalduntzeko bide horretan beraiek izan dira giltzarriak, funtsezkoak izan dira, eta horrexegatik zuetaz harro gaudela esateko sortu dugu kanpaina hau. Adibide bat eskatu diogu eta bere esperientzia pertsonaletik abiatuta eman digu adibide hori, etxean bere amak esandakoak gogora ekarriz. Nere amaren garaiko emakumeak oso aukera gutxi bazeukaten espazen eskontza edo neskame izatea, Eta adibidez, nere amak esatezuna, nik nahiko nuke zuentzako aukera gehiago eman. Zuek izan nahi dezuen hori, behintzat izateko eta horretarako bide bat eskaini egin zigun ikasketak, eta ikasketa bide horrekin nolabait independentzia ekonomiko lortze aldera. Duela gutxi Goiatz aurkeztu zuen Eusko Jaurlaritzak emakumeen eta gizonen berdintasunerako 2030 estrategia, horren inguruan galdetzeko ere baliatu duzu aukera, ezta? Bai, balaxe egin dugu eta zuk esan moduan 2030 arteko estrategia da, ezta? 8 urtera artekoa. Izan ere, orain arte 4 urtekoak izan dira, legegintzaldira mugatu izan direnak, baina kasu horretan eskaxantzean geratzen da denboraldetik, bai plangintza eta gero lanketa eta garapena egiteari dagokienean. Plan hau, intersekzionalitatearen, gizonen inplikazioaren eta zaintzaren jiran ardaztu dute, eta zaintzaren gaira etorrita, helburuetako bat da etxeko lanetan eta zaintza lanetan genero arrakala murriztea. Eustateko datuen arabera, arrakala hori 34,4%koa da, eta 2030erako erdira murriztea izango litzateke helburua. Hori nola egin asmo duten galdetuta, Miren Elgarrestak 2019an aitatasun baimenekin lotuta onartutako dekretua aipatu du. Halako politikak eta nahiko berritzaileak dagoeneko indarrean egon badaude, 2019an dekretu berria onartu zen, aitatasun baimenak ume txikik aurrak eta zaintzeko aitatasun baimenak ordainduak eta martxan jarri zen, eta hortik bai ikusi da inflexio puntu bat, nun hamarkadetan esango nuke, 100% mantentzen zen, porzentai bat gizonek hartzen zuten eszedentzia horiekin, eta behin dekretu hori martxan jartzen den momentu nola egonda aldaketa bat. Somatzen da aldaketa bat, ezin dugu esan konsolidatuta dagoen. Bilgune feministak erakundeak interpelatzen ditu gaurko egunean, entzungor egin dutela alegia, azaroaren 30ko grebaren ostean, galdetu diogu Miren Elgarrestari? Bai, galdetu diogu, eta entzungorrez berak dio alderantzizkoa esango lukeela. Nik esango nuke alderantzizkoa, eta hain zuzen ere jartzen naiz orain dela pare bat aste edo Eusko Jaurlaritzak 3 aldundiekin eta 3 hiriburuko alkatekin nolabait sinatutako akordioa, etorkizuneko zaintza nolabait lidergo publikoa behar duela, eta baita ere komunitate osoaren edo atxikimendua, Horretan esango nuke guztiz lerrokatuta dagoela, eta inolaz ere ez entzungor, baizik eta etorkizuneko behar dugun zaintza horretan ibilbide horria nolabait markatzen hasita dago, bi oinarri horiekin, publiko eta komunitarioa. Horiek Miren Elgarrestaren eskutik jasotakoak, eta kasu honetan ere Larraitz aprobetxatu du aukera, herritarrei emakumei zein gizonezkoei parte hartzera deitzeko bai gaurko mobilizazioetan eta baita bestela ere martxan dauden ekintzetan. Eta gurtu baino lehen gure ikusentzuleak gonbidatuko ditugu, Goienak bere dabidetan gaurko egunari begira landutakoak irakurtzera, eta esate baterako gaurko Goien aldizkarian ikusi duzu, ez da, azala gaiari eskainitakoa eta barruan gehigarri
deigarri berezia aurkitu duzue. Eta more kolorez jantzi da gaurko egunean Goienaren egoitza bera ere, eta modu berezian hasi dugu eguna langileek gosari baten bueltan, eta berdintasun batzordearen eskutik egiten dabiltzan lanaren berri jasoz. Hori, eta baita beste hedabide batzuetako esperientziak ezagutuz ere, eta bukaera emateko, pixka bat ekitalditxo hori borobiltzeko, talde argazkia atera dugu. Bai, hain zuzen ere egun berezia da gaurkoa, lortutakoak aldarrikatzeko eta edo ospatzeko edo aitortzeko eta faltan edo direnak aldarrikatzeko, ez da. Goiatz, mila esker eta ondo bukatu eguna, hurrengora arte. Eskerrik asko eta berdin.